Eta Durangoko giroa zein zen sasoi horretan? Guztiz, Berlin, guztiz. Esan, euskera entzuten zen, baserritarrak etorten zirenien Bendejagaz merkatura, orduan. Dendatan dabe, orduan, zeurak euskaraz berba egiten zuen, eta baina ostan txinez ere. Zeuden familia batzuk, aromatarrak, nik orduan trato ez nuke, baina garai mapatzen familize, aromatarrakin trato baiz Andramategi kalien bizi ziren, eta gu beharte kale baten bago. Gero Belarustegi Goitiatarrak, gogoratzen dut nik horrek Durango kalien, euskaldunekin, euskaraz berbaitekin. Gero konturatu nahi euskaldun asko zurde da, baina sekula ez du jakin dut euskaldun nahi ziren. Konturatu nintzen behin, otsoan erakon periodiko bila, eta sartu zan Paulo nire kondatu. Eta euskera zuzen duzan Maria Jesus zen. Eta nik handik urtetzeko, esan zan Paulo, baina Maria Jesus, ez du jakin di euskaldun edan. Bai, ni beti berbaiten dut beragaz euskera. Eta, holako gero konturatu nahi jende asko zala euskaldune, baina sekula esalila euskaraz berbaiten.